Kaixo, arratsaldeon, biok atera gea ze oso komenigarria da aurpegia jartzea azkenean Eusko Jaurlaritzan nor daukazuen, lanbide heziketan sinisten dutena eta hortarako prest gaudela ahalegin guztiak egiteko. Nik hasiko naiz lehendabizi eskerrak emanez gonbidapenagatik. Noski zuek ikasleok aurten bukatu duzuela, zikloak, kaso batzutan duala, beste kasutan espezializazioko programak, zuek zarete azkenean ematen diozuna balorea eta balore importantea lanbide heziketan egiten ari garen guztia. Zuek zeate azkenean erreferentea, hemendik aterako zeate edo edozein ikastetxetik, eta azkenean enpresak ikusiko dute zertan ari zareten, zein den zuren ezagutza, zein den zure balioa, eta hori ona balin bada lanbide heziketarako ona izango da. Beraz, zorionak eta eskerrik asko egin duzuen guztiagatik. Eta gero, Joxan, zer esango dut kasu honetan edo zer esango dugu, gero Rikarre pentsatzen dut zerbait esan nahiko duela, ezagutzen gara duela urte asko. Nik, hasi nintzenean baitere irakaslegoan eta gero ikastetxe baten zuzendarea, zuk zuzendaria zinen, beraz, guretzat edo niretzat ere eredutzat jo izan du zaitut beti ez. Gainaz, nik uste beti, lehen komentatu nuna Ixakak, beti kontatzen zein den IMH-reko proiektuak, zein den estrategia, nora juntzerate. Suerte izan dugu gaur elkarrekin egon geha baitere, eta gezurra dirudi, hemendik hilabete batera edo aste batzutara jubilatuko zerela. Oraindik bazirudien IMH-en jarraituko zituela beste 50 urte. Ze esaten zuen, babitu hemendik, eske IMH, pentsatzen nahi geha, hau ona izango zen hortarako, gu ezean botatzen dugu, horrek esan nahi du, bizitzen duzula, bizi duzula lanbide heziketa, eta gure aldetik, eta nahi dut esan sailburu ordetzaren aldetik, eskerrik asko eta zorionak egin duzun guztiagatik, beraz. Eta esan nahi nuen baitere Jorge Arebalo etortzekoa zela, Jorge Arebalo gure sailburu ordea, eta ezinezkoa izan du, ze azkenean, lanbide heziketako lege berri hori dela eta azkenean parlamentura jun behar izan du, hori defendatzea, azkenean pedagogia egitera, ea lortzen dugun, lehen berriro lanbide heziketako lege berria edukitzea. Eta, zerbait, Rikar? Eskerrik asko dan hori etortxegatik. Ni niko baino denpora gitxiago daramat karguan, beraz laburrago egingo bet. Niz esango dio, Josean eri, nire irakaskuntzako lehenengo urtea hemen izan zan, IMH-en izan zan. Eta eman dituen urtebi, hemen Iker, ikusi dotan, Ruben, Iñaki, Alberto, eta pilo bat irakasleekin egon nintzen hemen Isaka, eta Imanol, nola ez. Eta, esan, eredugarri esan zalen benegotea, eta hortik aurrerako ibilbidea errazago zitzea dela lanbide heziketan munduan. Onarte heldu arte, ez dakit, gaur egun hemen nago. Ikaslei esango niek ere, IMH-en ikasi duzula, eta baduzuela eredu bat Josean egainengan. Orduan, etapa bat bukatu duzuen nola ez, baina Joseanen lekura heldu arte badagoela ibilbide potente bat, eta beraz, aurre jarraitu behintzet, horrarte heldu arte. Hori baino ez. Eskerrik asko bi hori, eta hitzak esan eta gero, guazen adierazgarri bat ematera, Joseani, hortarako ane alkateari eta Josean berari eskatuko diot igotzeko holtzara, niko eta Rikarrekin batera, eta orduan hori da, zoazte mesede zer dira, aneri eskatuko diot, gero, bai. Pizkat aurreratu zaitezte, ez emateko kainoiak arpegian. Hanek ipiniko dio Joseani, IMH-ko urrezko pina, oroigarri. Karrika jatxu lan. Animo. Alkatiaren
zereginetako bat. Txalo bat. Eta momentu bat, beste Jaurlaritzako ordezkarieri eskatuko diegu plakatxo bat ematia ere, zeren IMHren ametsa gauzatu eta etorkizun bikaina eman diozu Josean IMHri. Mesedez, emaiozu bai, eskerrik asko. Bai. Mesede bat eskatu behar dizuet, ere bai Isaka eta Imanol, zatozte argazkira? Bai, hori da, eta denok, oso horrela, bai.